ba hemen gaude hemen gaude ikusi da zuten bezala irabazteko asmoarekin asmo guztiarekin irabazteko ambizio guztiarekin eta itxarpen guztiarekin e urte hauetan Madrilen lortu dugunari seguida emateko ambizio horrekin ere gaur hemen gaur hemen balinba gaude gainera Euskal Herria Bildu honaino iritsi balin bada urte luzeetako milaka eta milaka herritarren bultzadan gatik izan da. Bultzada eta determinazioari esker izan da. Hau da, zuei esker izan da, zuei esker, gu guztioi esker, eta horrexegatik, sinestuta gaude, oraindik ere urrutiago iritsi gaitezkeela. Oraindik ere asko dugulako egiteko, herri, herri bezala asko dugulako egiteko. Eta Ahora argi, argi eta ozen esaten dugu, ez gara eta esgara gara konformatuko gehiago nahi dugulako eta gehiago behar dugulako. Porque porque la ciudadanía quiere más, la ciudadanía vasca quiere más y quiere ir más lejos y necesita más y el mandato que nos da la ciudadanía a Euskal Herria Bildu es muy claro. Avanzar, llegar más lejos. Avanzar, no retroceder nunca. Avanzar siempre adelante. Auxeda, Herria, que es atendiguna! Y siempre lo hacemos y lo haremos con el claro convencimiento de que cada paso que damos lo vamos a dar en la dirección correcta. Una dirección y un rumbo que nos marca la ciudadanía vasca, y es, que es una ciudadanía que exige ser escuchada, que reivindica en la, en la calle sus derechos y que ve en nosotras y en nosotros una forma de hacer todo eso realidad. Gaur, zarautzen nagoela, gipuzkoan, de oni, nire errialdea den oni, eta euskal herria bilduri buruzko ausnarketa bat, ator. e kartxera Gipuzkoan oso sustraituta daude lankidetza eta, eta elkarlana, seriotasuna eta zorroztasuna, ere, euskara eta herria. Eta hori, hori arlo guztietan ikus daiteke. Ikus daiteke ekonomian, kooperatibekin, ikus daiteke ezkuntzan ikastolen sorrerakin, ikus daiteke hainbat eta hainbat sektoretako elkarte ereduetan ere. Gipuzkoako gizartearen egiteko modu hori oso lotuta dago Euskal Herria bildu ere, horrela ikusten dut nik. Eta azken finean esango nuke hori dela ere Euskal Herria bilduren esentzia eta muina. Eta, eta horretaz ere, Gipuzkoar bezala, Euskal Herria bildu izateaz bezala, arro nago eta arro gaudela uste dut. porque la sociedad vasca es una sociedad progresista es una sociedad plural euskaldun una sociedad abertzale una sociedad feminista que está preocupada por la tierra por el planeta y por el devenir por el futuro. somos una sociedad que reivindica todos los derechos para todas las personas sean quienes sean vengan de donde vengan sientan como sientan o sean como sean. una sociedad que no se calla que no quiere mordazas, que tiene memoria y que la reivindica de la forma más inclusiva y democrática posible. Una sociedad con valores profundamente solidarios, republicanos y antifascistas. Eso es lo que somos. una sociedad en fin que quiere que quiere decidir sobre las cosas que le afectan y también decidir sobre su futuro Euskal Herrian eta bereziki Gipuzkoan badakigu gauza en artean Lena herria Lena lehena, lehena eta bere balioen defensa askotan egin eta frogatu egin dugulako gañera. eta auteskunde ere egin beharko dugu auteskunde soberanista, esterriko boto soberanista bakar bat ere ezin da etxean geratu. Uztailaren hogeita iruan, bakar bat ere, ez, baina ez da hori bakarrik. Uztedet egoera irakurtzen eta ulertzen jakin behar dugu lagaur egun bizi dugun egoera. Eta jakin behar dugu Euskal Herria bildu dela Euskal Herrian aukera bakarra eta bereziki gipuzkoan gainera, eskuina geldiarazteko eta politika publikoetan ezkerretik azelerazioa emateko benetako aukerak dituen indar bakarra. Ezkerreko, ezkerreko boto eta boto eraldatzaile guztiak bildu behar dira, bildu behar ditugu Euskal Herria bildu nora ingoan. Eta, eta bizidugun egoeraren aurrean, Euskal Herrian, Ezkerreko botorik ezin da bidean geratu berriro diot, ezin da bidean geratu ere gauza badaztea, eta gero bidean geratzea posta bidezko, posta bidezko aukerarekin ere hor dago eta gertatzen da batzuetan, beraz, bide horretan ez da bat ere geratu behar. Ze, boska bakar bat ere etxean geratzea, onartu ezinezko luxu bat dela, pentsatu behar dugu boto guztiak aprobetsatu behar dira. Eta euskal gizartearen eta gaituzkoaren gehiengo handi batek eskatzen duen norabidean kokatu behar ditugu bozka hoiek. Itxaropenaren norabidean kokatu behar ditugu bozka hoiek. Batzuek eraman nahi diguten etxipenaren eta beldurraren bide horretatik aldenduz, itxaropenaren bidean jarri behar ditugu Euskal Herria Bilduren bozkak. Y queremos seguir siendo decisivos, sí, eso es lo que queremos, seguir siendo decisivas en Madrid. Y para ello, para ello tenemos que ser más fuertes. El 28 de mayo, ya lo ha dicho Mayalen, se demostró que cada vez es más y más la gente que confía en Euskal Herria Bildu. Y es por nuestra forma de hacer política, por los proyectos que desarrollamos a nivel local también en los ayuntamientos y por las políticas que llevamos a cabo en todas y cada una de las instituciones, desde la más pequeña a la más grande. En Euskal Herria y en Guipúzcoa en particular, sabemos que lo primero de todo está el país y están sus valores. Lo hemos hecho y lo hemos demostrado muchas veces y ahora toca demostrarlo otra vez. Ningún voto soberanista de izquierdas se debe quedar en casa este 23 de julio. Ninguno, ningún voto se puede quedar en casa. Pero no es solo esto. Debemos saber y leer, entender la situación que vivimos y ser conscientes de que Euskal Herria Bildu es la única fuerza transformadora y de izquierdas en Euskal Herria. Y especialmente en Guipúzcoa debemos ver esto, porque tenemos opciones reales de frenar a la derecha y dar una, un acelerón por la izquierda en las políticas públicas. Aukera ori bete betean. Eta bildu behar dugu, bildu behar da. Hay que aglutinar el voto de izquierda y transformador en Euskal Herria, bildu. Ante la situación que vivimos, ningún voto de izquierda en Euskal Herria se puede quedar en el camino. Es un lujo que no podemos permitirnos. Hay que aprovechar todos los votos y situarlos en la, en la dirección que demanda una gran mayoría de la sociedad vasca y guipuzcoana. En la dirección de la esperanza frente al miedo y a la resignación en la que quieren sumirnos otros. En esa dirección, en la dirección de la esperanza debemos poner los votos de Euskal Herria Bildu. Eta eta hau egingo dugu, badakizute, zergatik? Ba fidagarriak garelako. Porque porque somos de fiar. Hitza betetzen dugulako, horregatik ere bai. Gaitasuna dugulako eta erantzunak ditugulako ere. Eta batez ere soluzioak ematen ditugulako, porque tenemos capacidad tenemos respuestas y porque aportamos soluciones reales que necesita la ciudadanía. Por todo eso, eta gehiago egingo dugu, ustailaren hogeita irut, irutik aurrera, gehiago izango garelako kongresu eta senatuan. Horre ere. Ekuazioa erresa da, geroz eta Euskal Herria bildu gehiago, orduan eta eskubide gehiago, hain simplea eta hain benetazkoa da. Ongizate gehiago, berdintasun gehiago, aurrerapen sozial gehiago eta burujabetza gehiago. Ederki asko dakizute zuek zer garen, zer garen? Somos lo que somos. Porque somos garantía de progreso también. Somos certeza y seguridad. Somos Euskal Herria Bildu y estamos orgullosos y orgullosas de ser la voz euskaltzale progresista, feminista e independentista en Madrid. <coughs> bai, arro, arro oso arro gaude. Garenaz eta oso arro gaude erritar aots independentista, euskaltzalea, aurrerakoi eta feminista Madrilen izateaz. Oso arro eta gogotsu gaude gainera. Berriro eta gehiago egingo dugu ziur egon eta ez izan zalantzarik. Herritarrekin sinatzen dugu kontratua ez beste inorrekin eta kontratu hori betetzeragoaz goaz Ez zaituztegu utxik egingo eta, eta ez dugu etxikon gure herria askatasunera eraman arte. Gora guta gutarrak, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria bildu.